Bideo honetan, gure Git lehenengo biltegia sortuko dugu. Hasteko egin behar dugun lehenengo gauza Git konfiguratzea da. Horretarako Git config komandoa erabiliko dugu, eta bueno, zehazki erabiltzailearen izena eta emaila konfiguratu egin behar dira. Izena konfiguratzeko, ba, git config global user.name eta jarraian erabiltzailearen izena jarri egin behar da, eta korrea konfiguratzeko, ba, berdina jarri egin behar da, baina .email jarriz eta jarraian korreoa. Eta hau behin bakarrik egin behar da, eta egiten den momentutek aurrera, git erabiltzen duzun bakoitzean, erabiltzaile eta korreo horrekin ibiliko zara lanean. Baina aldatu dezakezu berriro ere komando hauek esekutatuz. Eta ba, gure terminalean baita konfiguratuko dugu git. Horretarako, ba, izan bezala git config erabiliko dugu, konfiguratuko dugu izena, user.name. Eta korreoarekin berdina. Vale. Hau ja konfiguratuta daukagula, ba has gaitezke ba biltegiak sortzen. Eta bueno, biltegiak sortzeko bi modu desberdin daude. Bata da zerotik sortzea eta bestea da ba beste biltegi baten kopia egin. Bideo honetan biak azalduko dira, eta bueno, lehenik eta behin azalduko dugu nola sortu zerotik. Zerotik sortzen dugunean, ba, daukagu direktorio lokal bat, eta direktorio lokal hori git biltegi bihurtu nahi dugu. Horretarako egin behar dugun lehenengo gauza da direktorio lokalera joan, adibidez ba, cd komandoarekin, eta hor gaudela ba, git init exekutatu git biltegi bat sortzeko, eta gero ba git add eta ba fitxategien izenak jarri egin behar dira, eta ba modu hontan ba jarri ditugun fitxategi horiek ba biltegian biltegiratuko ditugu, osea izango dugu ba horiek ba biltegian egoteko. Eta bueno, jarri behar dira izenak gerta daitekelako direktorio lokalean ditugun ba fitxategi guztiak ba git biltegian egotea nahi izatea. Gainera ba bakarrik igo behar ditugu ba iturburuak, hau da ba exekutagarriak edo ba punto fitxategiak ba ez dira igo behar. Eta azkenik ba fitxategi horiek, hau da biltegian daudenak hor gordetzeko ba git commit -m exekutatu egin behar da. Eta bueno, orain ba demo txiki bat egingo dut ikusteko ba nola egin behar den. Gure kasuan ba badaukagu proiektua izeneko direktorio lokala, eta hemen ba ikus daitekenez ba fitxategi desberdinak ditugu. Baditugu puntozeak, baina baita daukagu punto fitxategiak eta exekutagarriak. Eta, bueno, ba, hauek aipatu bezala ez ditugu biltegira igo behar, ez dire egon behar biltegian. Eta, bueno, ba, sortuko dugu biltegia, lehenik eta behin git init exekutatuko dugu. Eta, bueno, ba, igoko ditugu nahi ditugun fitxategiak. Lehenik eta behin, ba, mekila adibidez. Eta ba funtzioak .h, eta bueno, ba beste .c fitxategiak gehitzeko ba regex adierazpen bat erabiliko dut. Kasu honetan ba hau izango dana, eta bueno, ba modu honetan ja igo ditugu ba biltegian egotean ditugun fitxategiak. Berriro esango dut, ba .o eta ba exekutagarriak eta dena delakoak ez dira igo behar, bakarrik iturburuak igo behar dira. Eta orain ba baditugu ja gure biltegian ba ze fitxategi egoten nahi ditugun, baina oraindik ez ditugu biltegian gorde. Horretarako git commit exekutatuko dugu, eta bueno, jarriko dugu ba mezu bat, ba esan ez egin dugun, pues honetan lehenengo biltegiak igo.
Eta, bueno, badaude ja fitxategi hauek biltegian gordeta. Gitka, ezagutuko dut ikusteko modu visual batean nola dagoen gure biltegia. Eta, bueno, ikus daitekenez, badaude fitxategia, lau fitxategi horiek, eta, bueno, hemen ikus daiteke zein da nire erabiltzailea eta korreoa, zira baten konfiguratu dudana, eta, bueno, ze dagoen fitxategi bakoitzean. Eta, bueno, hau izan da, git biltegia sortzeko lehenengo modua, baino, beste modu bat dago, eta kasu honetan da, beste biltegi baten kopia egitea. Kasu honetan, izango dugu jadanik existitzen den biltegi bat, eta biltegi hori kopiatu nahi dugu. Horretarako git klone eta URL-a jarri egin behar da. URL hau izango da gure biltegiaren linka. Normalean biltegi hori GitHub-en edo Bitbucket-en egongo da, edo baita gerta daiteke, zen daiteke gure ordenagailu lokalean dagoen biltegiaren linka. Orain demo txiki bat egingo dut ikusteko nola sortu biltegia. Nire kasuan GitHub-en dagoen biltegi bat klonatu egingo dut. Hau da GitHub-en daukadan biltegia eta kopiatuko dut URL-a. Hau kopiatuta daukagula. Hemen ikus dezakezunez banago proiektuan, baina horrez dut kopiatu nahi. Hemen ikusiko dugu bakarri daukagula proiektua, hasiera baten sortu duguna, eta hemen sortuko dugu, osea, kopiatuko dugu gure biltegia. Git klone bidez. Eta orain ikus dezakegu beste direktorio bat daukagula, beste proiektua. Eta ona joaten baldin bagara, ls bidez ikus dezakegu fitxategi guztiak kopiatu direla, baina ez hori bakarrik. Gitkaren bidez baita ikusiko dugu nola biltegiaren historia guztia baita kopiatu den. Eta hemen ikus daiteke baita egin diren komitak.